Ibili barbi juzik nindoan, mugimenduaren konexioa horekan, naiz da plazer. Osasuna munduaren ondasuna, dio esaera zaharrak. Zalantzarik gabe mundu mailan zabaldu den sindemia hau proba gogorra izan da gure osasun sistementzat, eta agerikoa da, hobekien erantzun dutenak sistema publiko eta unibertsalak dituzten herrialdeak izan direla. Iluntzeko 8:00 balkoi eta leihoetara ateratzen ginen egunero, osasun alorreko langilei eta zaintzaile guztiei txalo egitera. Haien lan kontratuan idatzita dagoena baino 1000 bider gehiago eman dute zalantzarik gabe. Erizain, mediku, aztarnari, zaintzaile eta ikerlari guztiak ezinbestekoak ditugu. Argi, baino argiago gelditu da hori. Moa paradisu, placer lizunen barne elektrika oiua. Edurne Egino, arratsaldeon. Kaixo. Bueno, zu teknikaria zara, osasun departamentuan egiten duzu lan, medikua zara, eta zer gertatzen da pandemia honekin, bukatzen ez den pandemia honekin, noiz amaituko da edo, zer gertatzen da hemen? Ez dakit, amaituko tedan, gainera oso murgildua gaude gure txokotxoan, ez? Nahi dugu hemen bukatzea, Birusa mundu guztian dago, baina guk hemengoa bakarrik ikusten dugu, hemen noiz zein askar txertatzen geran edo, ez? Da nik beti izaten dut, birusa hegazkinen etorri zela eta hegazkinen dabil oraindikan eta gure artean dago, ez? Orduan mundu osorako begirada garrantzitsua dela esango nukenik, eta txertoaren buruz ni hor oso keskatia naiz, ez? Ez dakit ze gertatuko den Afrikan, ze gertatuko den Asian, ze gertatzen ari den Indian, hainbat eta hainbat lekutan txertorik ez dagoela, ez? Ez dagoela osasun sistemarik, ez dagoela ezer, eta hori ez dugu ahaztu behar, Nik uste dut hemengoa lehenbailen lortzea ongi dagoela, baina birusa ez dugu horrela geldituko. Eta gero ere esaten da, zientzilarien artean, hau proba bat izan dela, agian guk gure adinekoak bizi izan dugun okerrenetakoa, ez? Nik ama bizi dut oraindikan eta gerra bizi izan zuen txikia zela, ez? Holakorik ez dugu izan beste belaunaldi guztietan, eta hau benetan hor oso gogor esan da, ez nuke esango nik gerra bat bezala edo guda bat bezala konparatuz, batez ere ondorioaz, baina zerbait ikusi badauka, ez? Krisi bat etorriko da, eta lehen esaten izuena, zientzilarien artean esaten du, birus bat izan dugu, agian beste bat ere egongo da hemendik urte batzuetara, ez? Orduan, zer ikasi dugun, zer ez dugun ikasi, zer falta zaigun oraindik, hor gogo eta asko daude, ez? Eta txertaketan, bagenuen esperantza guztia, nolabait esateagatik, eta oso ongi doa txertaketa eta ezinbestekoa da, baina zuk esan duzuna, ez da, beharrezkoa da mundu mailan toki guztietan aldi berean egitea. Bai. Bestela, birusa ari da bidea azkar egiten beste toki horietan, txertorik ez duten toki horietan. Eta hor dauka jende pila kutsatzeko, eta zenbat eta gehiago kutsatu orduan, eta ahalmen handiagoa du mutazioak izateko, indartzeko nolabait esateagatik, ez? Hori da, ez? Biologiaren mundua hor dago, ez? Orduan ikusten dut hori gehiegi ahazten dugula, ez? Uste dut oso murgildurik gaudela geure bizimodua errekuperatu nahian,
ulertzen dut, jende askok gaizki pasa duela, helduek eta adinekoek oso gaizki pasa dute, gaztetxoek okerrago behar bada, beren bizimodua, gizarte mailan eta ez dakit harremanak egiten eta holakoa izatea eta tristea izango da eta izan da, baina azkarregi hasten ez geranari pentsatzen dut ere, ez? Eta txertoak ari gara aipatzen, txertoak eta aztarnarien lana izan dira, izan ditugun tresnarik indartsuenak eta erabilgarrienak, ez da? Lehenbiziko aztarnarienak nik uste hor garrantzitu izan dela eta ikusten zen, ez? Zenbat eta jendekin egontzeran aitortzen baduzu, zenbat eta gehiago markatzen duzun birusaren edapena, ez? Eta hor, alde batetik handago aztarnarien lana eta beste aldetik handago norberan ardura izango genuke, ez? Nik ezagutzen ditut eta denok ezagutzen ditugu, nork ez duen esan norekin egon den. Ardurakeri falta horiek, ez? Dena dela nik esango nuke gutxieneko batzuk izan direla. Gehiago izan baziren, okerrago izango zen askoz ere, esan nahi dut. Bai. Lucia Etxeberria, egunon. Egunon. Zu aztarnaria zara. Eta aztarnari lanetan ibili zara pandemia honetan, hasieratik eta ikaragarrizko lana, ez? Imaginatzen dugu behintzat aztarnarien lana eromena izanen dela. Bai, esan beharra da, pandemia hasi zen martxo, edo jakin genunen pandemia ja gure artean zola, hasieran etzen aztarnarin rola edo perfila existitzen. Hasieran ez genuen prueba PCR ikan, hasieran pruebak itentzean ja oso gaixotuta zeuden jenderi, ospitaletan zaudenari, orduan pixkanaka material gehiago genuen einen, hasi zian PCR frogak eta prueba diagnostiko desberdinak iten, eta horietaz baliatuz ja sortu zen aztarnarin papera eta funtzioa. Bai, beraz, gutxi gora bera, noiz hasi zineten zuek lanean? Maiatza alden hasi ginen, ja, kasu positiboa bat zonen, bere ingurua aztertzen, eta jarraipen bat iten, ikusteko ze noño edatzen zen virusa. Bai. Informazioa ezinbestekoa izan da, pandemia honen kudeaketan, ez da? Informazioa eta hain zuzen txertoa, horiek dira gure baliabide nagusiak? Hori da, pixkanaka esperientziatikan ikasi zionga, egia da, COVID-a beti, izan barra da, pauso bat aurreo ziola edo diola, ez? Eta beti, atzetik joan gala, egokitzen, osasun sistemare adaptatzen, ikusi ze bilakaera dauden, ze hasiera baten, sukarra bakarke esaten zen adibidez, 18 gradutik gotxi, ordu bakarra zela COVID-an sintoma edo usaimenan galera etzela sintoma, ez? Orduan, klaro, pixkanaka ezagutzare zabaldu zion da, eta ezagutza, ikerketak ere asko sakondu dute, eta horren arabera neurrik hartzen, ez? Eta egokitzen. Bai, eta horren ingurun, pandemia baten aurren inden ikerketa medikoa ere, klaro, kristona izan da, ez? Eta hor, bakunan jarri den intentzioa, eta... Eta zuek horre telefonoz deitu, galdera pilo bat egin, nola hartu du jendeak ez dakite aztarnarien lana? Bai aipatuko nukela hemen, azkenen COVID-a, SARS-CoV-2 hori, naizta fenomeno biologikoa izan, COVID ja izan dela gaixotasun bezala pandemia guzti soziala, ez? Orduan, honen eraginak bai maila ekonomikon, bai isolamendun, eriotza tasetan, gaixotutako tasatan, langabezin, hori dena bai dela ja soziala, ez? Orduan guk rastreotikan ikusi dugu alde sozial guzti hori, ez? Eragin hori dena. Eta azkenen isolamendu batitek sufrimentu asko dakar, eta ikusi duna da denari ez dela berdin afektatzen, ez? Badaudela sektore batzuk askoz ere kaltetu okatetzen dianak beste batzuk bino. Ez da berdina itxe baten 10 pertsona bizitzea, edo itxe baten edo pertsona batek 2 bizileku izatea, ez? 2 etxe bizitza eta isolamendua ongi izatea, horrek asko murrizten du barrera. Orduan itxe baten 10 pertsona bizi dianen, negatibo denak luzatzen du isolamendua, lehenbizia 10, gero beste
kutsatzen denen beste 10 luzatuko da. Orduan, sufrimendu manaketa oso desberdina izan du da. Eta horrekin, nik uste ikerketa soziologiko interesgarrikin litezkela, ze hori, eraginak oso anitzak dira, ez? Edo enpresa txikik itxi behar izatea, edo zu denda txiki bat izan ezkero itxi behar izatea, eta bitarten supermerkatu handik langile batek faiatzen badu, kontratatu dezakete, beste da, baina tailer txikik, klaro, idenari guk isten giniten, esanez, itxen gelditu gara zutela, eta ez da erreixe izan, ze egoera oso anitzak dira, eta, klaro, honen ondoriok ere oso zabalak dira, ez, bai ekonomikok aipatzen ditu bezala, baita osasunen, ez, eta ez osasun fisikoa bakarri, baita osasun mentalare, ez, hori, eta hor emakume lana eta funtzioare oso nabaria izan da, ez, gu askotan gestionatzen genituen famili kontuk eta dena itxeko emakumekin, zela zaintzaia bai zaharrana eta bai umena, ez, eta ardura horiek, eta bai, eske area guzitan. Eta jendeak gezur asko esaten du. Bai, asko. Bai, klaro, eske guri polizia bezala ikusten digute, ez? Eta nik uste hori dela baitare aldatu beharreko beste gauza bat. Polizien gain utzi dela ardura batzuk berez gu gizarte bezala gestionatu behartako. Eta gu gizarte bezala gaizan marko ginuke, o herritar bezala ondoko hori izanez, eske itxeneon barria baldin bazo itxeneon barko zinuke, ez? Eta ez galtzea beldurra elkarri zuzentzeko. Bino, klaro, ja, lotu dute aztarnari polizia, ez? Ta horrerire buelta bat eman marko litzakela iruditzen zen niri. Bai, ze pentsatu barra da hori badena mesedetako dela eta pandemia hau denan arten gainditu barra dula, ez? Eta zemitek isolamendu hain barra bado da hori delako neurri bakarra momentu hontan daukiuna pandemia gelditzeko. Eta hori. Egoera larrian egon da gure sistema, hemen Nafarroan kolapsatzeko puntuan egon da. Bai, nik gogoratzen ez. Normalean gu ditugu uziko 30-35 denetarako. Eta egontzen garai bat, apirilan, 2020ko apirilan edo, 85 pertsona bagen dituela. Zan segertatu zen, uzi motako oheak jarri zirela hainbat lekutan, pribatukoak ere hartu ziren, eta denekin bat egin zen, ez? Eta, lortu genuen, baina noski, uziko espezialistak ez ziren medikuak formazio pixke bat, anestesistak adibidez baduten, eta lan egin zuten hortan, hor nik uste dut profesionalen ardura eta hor primeran jarri dira, eta egin dute oso ongi, eta gainera oso lan taldeko giro ederra egon da, ez? Normalean badakigu ospitaletan, zerbitzu bakoitzarekin, da horrela pixkat, ez dut esango pikeak, baina, bakoitza berea bakarrikan begiratzen duena, eta hor nik uste dut beste ikuspuntu bat hartu dugula, eta beste jarrera bat egon dela ere behartzelako, Horrek ere eraman du noski neke handia, eta fatiga esaten dena, neke pandemikoa eta holako gauzak, ez? Bai, alde horretatikan, profesional asko gaizki pasa dute, ez? Igual, oporri gabe ezakizen baden, bora... Ez hori bakarrik, nik esan nuke ere hasieretako beldurra, hori astu egin zaigu. Baina beldurra izugarri genuen, ez genekien zertzen, ez genekien nola edatzen zen, ez genituen ze maskararik, ez da batarik, ez da, badakizu, haietako ez genuen oxigenoa gaixoi emateko, ez? Arna sartzeko aparailurik. Izugarria zen, ez? Izugarria zen. Urgentzitara ez ginen joaten ezertarako beldurrez antzertzegoen beste COVID-ari buruz eta ez? Eta beldur hori pixkat astu zaigu, nik uste normala dela ere, nahi dut, behar dugu, ez, aurrera egin eta baina bada jendea hor geratu dena ere, egin gabeko duelo horiekin eta oso gaizki pasa dutenak edo agian beraiek nahi zuten edo behar zuten arreta ez dutelako izan, pentsa ezintzela bisitak egin, hemen azkar hasi ginen bisitak egiten, baina ordubeteko bisitak ziren, eta jende asko bakarrik hilda,
ospitaletan. Eta profesionalek hori dena ikusi, hori dena kudeatu, Bai. eta beldur eta neke hori guztian noski etxera eraman, ez? Baita. Beraz, hola, kasi kolapso egoeran, ezakite ora ipatuzu zenbaki bat, 95 ohe, ziun, hori izan da, bueno, momenturik gogorrena, ezta? Entzun da Iazko COVID apirilean. bakarrik, eta horrei emaiozu beste gaixotasun guztiak ez zirela etortzen. Aha. Orduan, orain hasi dira ja ikertzen da ateratzen numeroak, infartoak beranduago iritsi direla, iktusak ere bai, minbiziak ere bai, eta, bueno, orain abertze gertatzen den hurrengo urteetan, hoiekin ez, beranduegi iritsi direnak agian aukera gutxiago dituzte sendatzeko, edo, bueno, ikusi behar oraindik goizo da hori izateko, baina lehenbiziko datuak hor daude. Eta aztarnari aski izan da Nafarroan, gutxiegi? Bai, bueno, temporadan arabera egokitu zion da, lehengo, bueno, hasieran gutxi hasinan, hasieran 7 aztarnari bakarrik geunden. Gero pixkanaka gehiora eta momentu honetan guztira 150 plantilla edo izango dugu. Gehi aparte militarrak ere badaude aztarnari lanak egiten. Bai. Bai. Dena den gertutasuna ere eskertuko da, ez? Esan nahi dut, hemengo pertsona batik igual ezagutuko du hobekixago jendea. Claro, eta geografia... Geografia, pensatzeko modua, igual kanpotik etorritako militar batek igual zailtasunak izanen ditu? Bai, eta askotan hizkuntza aldetik ere aipatu barra da ez gala asko euskeraz dakiunak, ez? Eta klaro, aztarnari batek behar du lehen esaten du bezala konektatu ez, pazientekin edo gaixotukin. Orduan, hor hasteko hizkuntza bera barrera handia izan liteke. Eta gero, klaro, guk gestionatu barratu probak, zangotzan positibo bat baldin bada, zangotzak osasun itxen, zitatu barra duki PCR bat iteko, buñuele baldin bada, jakin barra du buñueleko bat uterara diola, ez? Orduan, klaro, horrek bai eskatzen dula geografi minimo jakitea, eta hor batzutan buenan kasartze batzukin dira. Berako bat uterara bidali, edo burgiko bat Iruñera, eta Bilarden Otxagabira jo marrazun, edo, bueno, holako gauzak ez. Osasun gintza publikoaren aldeko batasuna hemen bederen nahiko altua izan da, ez? Hori argi dago. Bai. Nik hor ikusi da, kexatzen ginen, ez? Ahultasunak baditu, gure sistema publikoak beti indartsuago nahi dugu. Aspaldian esaten genuen, batez ere lehen arretan osasun etxeetan eta jendea falta zela, 10 minutu horiek jartzen zenak, ez? Pertsonako 10 minutu horiek ez zirela betetzen, askoz ere minutu gutxiagoko arreta genuela, bai medikuetik, bai enfermeratik edo abar. Eta hori, klaro, faltan antza eman da orain ere, ez? Baina gero badago beste kontu bat ere, jendeak askotan esaten zuen, uzik behar badi badira, guazen uzik egitera. Ez da uzi egitea, zenbat urte behar dituzu uziko erizain bat edo uziko mediku bat formatzeko, ez? Eta hor ere beste ahultasun bat badago, Espainian nik uste dut ez dugula plangintza bat 20 urtera egiten, 30 urtera egiten, gure sistema politikoak esaten du 4 urtetako planak egiten direla eta batzutan bikoak eta hor konpon. Eta, bueno, nire adineko jendea hemendik 10 urtera denak jubilatuko gera eta gu gera osasun publikoa zabaldu zeneko ordukoak. Orduan, horiek denak batera jubilatzen badira, ez dago horiek nork hartu testigantza hori, ze urteetan da urteetan baita gutxiago gastatzeko ere unibertsitatean zenbat formatzen ziren gutxiagotu egin da, ez? Orduan hor plangintza izugarria falta da, 20 urte begira, bueno, orain ja 5 urte, 10 urte begira, baina 20 urte begira eta ez da egiten. Eta gero prekarietatea, ez, esan nahi dut, gaur egun osasun sisteman eta denean, hezkuntzan, zuen arloan, denean, nolakoak diren kontratuak, egunetakoak, asteetakoak, 150 edo gehiago pertsonak ez dute beren plaza finkatuak, oso larria da dena, ez?
Beraz, ze ondorio atera behar dugu hemendikan, erreforzatu behar dela gure osasun sistema, behin-behineko postu horiek fijo Bai, hori garbi dago. Hori urteetan eskatzen ari dira, orain badago, ez, interino sindikato bat eta halako bat, eta hori beharrezkoa da. Nik uste dut ezin dela jendea izan 30 urte beterik, 40 urte beterik, eta jakin gabe, finkotasun bat bere egoeran, eta gainera, arretaren kalitatearako, ez? Beti leku batean lan egitea eta han finkatzea edo, ez, 15 egunetik behin edo 3 hilabetetik behin aldatzea, zure medikua edo zure diseina guztiz ezberdina da. Eta ez hori bakarrik, nik esango nuke ere urteetan, orain ez dakit nola gauden, baina urteetan pertsona gehiago formatu ditugu gure unibertsitatean eta beste herrialde batzutara joan dira, nork ez du ezagutzen Inglaterrara joan direnak edo Sueziara joan direnak, ez? Esaten duzu. Zubakizu zenbat balio duen, ze koste daukan unibertsitate formakuntza mediku edo erizain formakuntza batek. Eta hori, oparitzen dugu. Oparitan ematen diogu. Oparitan. Ez, orduan, asko ikasteko, baina ez dakit nik. Hori nora doan. Osasun sisteman hemen Nafarroan gutxi gora bera, zenbat jendeari zareten lanean? Ze kopuru izan Enaiz gogoratzen ni 10.000 bat edo igual izango gerenek denetara, ez dakit. Eta interinidadearen ratioa? 150-tik gora, Bai. 150-tik gora. Bai. Esaten dute, edo esaten zuten pandemiaren hasieran behintzat gauza asko aldatuko ziela, gauza batzuk ikasiko genituela eta ezaki zer, baina esate baterako hori ez dugu ikasi, ez? Claro. Hau kontu sozial bat dela eta igual txipa aldatu behar dugula. Nik hor desberdinduko nituzke bi gauza, ez? Azkenen ikusi dena hemen da alde batetikan neurrik eta zentralizatu diala estatuk hartzen zituen politika eta neurri guztitan, eta horrek bai eraman diula aldi beren hori guztiz subiranotasun hori galtzea maila lokalen eta guztia goitik ematen zidan hori agindutara, ez? Eta hor bai ez nuke esango politikak bat ere komunitariok izan du dianik, ez? Mino kontrakon bai aipatu beharra dela maila lokalen horreri kontrainez ere antolatu zion diala sektore desberdinak, ez? Eta hemen Iruinen babesarea sortu da, aritu hain martxan doan babesarea, pandemia hasieran babesare desberdina sortu zian, auzo bakoitzen ez, eta hori dena da herritikan sortu dian erantzunak, ez? Eta nik uste hori ezin du lahaztu. Gero nek ze jarraipen izango duen ez dakigu, bino argi gelditu dela dena bai izango nuke neurrik ez diala haietzen eitaz dauzkiun beharratara, ez? Eta eitaz zaintza erdigunen jartzea eta aurreri aurre egiteko beste alternatibak ere sortu diala. Orduan, alde batetik esango nuke bultzatu diala igual neurri asko individualagok edo ez dutela bultzatu antolakuntza hori edo komunitatek berak ikustea ez ze behar dauzkiun eta hori, bino bestalde bai hasi diala sortzen olako gauzak, bai. Kontua da eza aztea, ez? Joera izaten dugu gauza txar guztiak berehala azteko eta lehenaukoan seitzeko, ez? Bai, ez aztea eta gero gure esku ere badola gure osasuna, ez? Eta zenolako osasuna nahi dun hori gure esku dola, ez? Eta gure esku dola eta badula gaitasuna modu batera edo bestera antolatzeko eta horreri buelta emateko. Eta nik uste igual zentzu hortan patu beharko genukela ikuspegia. Beraz, ikasiko dugu zerbait, zuk uste duzu? Nik uste bai. Baikorra zara? Baietz, bino ez, solidaridade hori bakoitzak itxetik antxalotu behar duna. Elkartasun mota hori ez daitazko elkartasun. Elkartasun mota da, eta herri baten kasu baldin badaude, hori prebenitzea hasteko ez, eta gero horreri nola erantzun. Eta ia da, herritan edo, bai, harremantzako moduk aldatu diala, ez? Lehen kuadriak isolatu baldin bazauden, oain igual, harremanak, pandemiak ere indigu ikuspegian maila lokalegon jartzea, ez? Pasaden udan norberak bere inguru nintzun, ez? Eta hor zaintza edo babes hori nik uste aldatu dela, ez? Harremantzeko modua eta hori norberak bere ingurua gehiago zaintzeko perspektiba hortatikan. Bino, klaro, gero ja gerora ez, antolakuntza edo aldatute den edo osasun sistemaren nola aldatu den, hor bai ez nahituzkela guaindikan aldaketa asko ikusiko.
baina, bueno, lan egin dezake horren alde. Lucia Etxeberria aztarnaria, benetan eskerrik asko. Zueri. Eta niri ez deitu. Eskerrik asko. Bale, zueri eskerrik asko. Askotan esaten dugu bitxoa, baina ez da bitxo bat. Bueno, ez da zelula bat baino asko gutxiago, esango nuke bakteria batek badauka zelula bezala, baina hau ez da zelula ere. Zelula bat behar du edatzeko, handitzeko eta murgiltzeko, Zer da, programa informatiko bat bezalakoa, osea, informazioa? Bueno, hala deitzen zaie programa informatikoari, Virus informatikoak hori dira, Dira, gauza txiki batek programa batean sartzen direnean bere eragina dutela, programa horren indarra erabiltzen dutelako. Eta hau berdin, osea, Bai. Informazio hutsa da, nolabait esateagatik. Bai, zelula batean jartzen da, eta eragiten dio zelula horrei berak nahi duena egitea, esan nolabait, Eta txertoak egiten duena da? Zelula horrei esaten dio lehenbiziko nolakoa den hau, eta orduan etortzen denean ezagutzen du, eta orduan horren kontra egiten du. Ez du bere ganatzen, baizik kanporatzen du. Beraz, informazio gehiago. Noski. Esatzen digute, kontrainformazioa. Dena informazioa Informazioa gara. da poterea. Oso ongi. Edurne bukatzeko, hasieran baikorragoa zinen, bukaeran ez horren beste, ez zer aldatuko da, ez zer ikasiko dugu. Ez dut uste, osea, munduan zehar, nik uste dut oso mundu desorekatua dugula, hemen suerte handia dugu, baina pixkat begiratzen duzunean eta pixkat bidaiatzen duzunean esaten duzu, zenbat sufritzen duen jendeak, zenbat lekutan, eta gehienak gu baino okerrago bizi dira, mantenduko te dugu gainera geurea, ez da hori bakarrik, baizikan, nik uste dut beldurra ja onutzago dagoela, Honen ondorioa noski krisi handia dago, baina beste krisi batzuen gainetik dago, krisi klimatikoa izugarrizkoa da, ez dakit pentsatzen ari geran garbi edo, baina guztiz gure konsumoa guztiz geldiarazi beharko genuke, etorkizun txiki bat nahi badugu, Dena lotua dago azken finean. Dena lotua dago. Pandemia eta klima aldaketa eta planetaren gainbera. Oso, Edurne Egino, plazer bat beti bezala zurekin hitz egitea. Eskerrik asko. Zuei eskerrak ere.